A ver, harik eranetan eskatzen dugute. Idazteko erroen bidez, ba, berredura horiek. Bueno, gogoratu hori bakarrik aldala egin, berreduraren berretzailea zatiki badanean. Izan da, zatiki horren izendatzailea, erroaren errotzailea izango da. Hala, lehenengoarekin ikusiko dugu. Isa, ber, zazpi, behatziren. Zatiki badenez berretzailean dagona, orduan, zatiki horren izendatzailea bihurtuko da errotzaile. Eta beste guztia, barruan idatzeko dugu bardin, isa eta zazpi. Vale? Bigarrena, B. Naiz eta berreduraren berrekizunean, perkatu meneren, egon ba, bilerkaketa bat, eta bilerkaketa horretan berredura bi egon, eta propietate batzuk aplikatu ahal izan, eskatzen digutena dela, da bakarrik berredura hori erroeran idaztea. Eta hori, zatiki hau, hemen dagoelako, aldugula egin, beraz, errotzailea izango da hiru, eta bere barruan egongo da parentesi osoa ber bat. Bat denez ez du idatziko eta geratuko da n berbost bide n berbost. Vale? Bi eren izango bazan, hemen ipiniko nuke hau eta hemen berbi. Vale? Kasu honetan ez. C. Zen ditugu berredura bi bata A ber bat diren, bidertzen B ber bat ere. Vale. Hor, bakoitza, erro bihurtuko dugu. Bat birenen hori erro karratua da, errotzailea bi izango dalako, ez dugu idazten. Erro karratu A, bider, eta bestean errotzailea bai izango da hiru, ba, hiru erro, B. Den isa, ber bi, dago. Lehenengo, ber bateren, eta gero, ber bat boste. Beraz, bi erro idatziko ditu. Vale? Lehenengo erroa izango da kanpokoa, bat boste. Eta, bost erro, geratuko da. Eta barruan, dana. Isa berbi, ber bateren, bat bosten bat denez, hemen, behian, ez dugu berretzen bateaz, oran izten dugu. Bi eren izango bazan, ipiniko dut hemen, lehenko moduan, berdi, bale? Ba. Orain, barruan dagoen berbateren hori, bebai, erro bihurtuko dugu, beraz, idazten dugu kanpoan dagoena, eta gero, errotzailea izango da, hiru izendatzailea hemen, hiru dalako. Bale? Beraz, hiru erro. Berbat dagoen ez, bakarrik parentesi barruan dagoen idatziko dugu, iza berbi. Horan ikitziko dugu, nahiz eta hemen, ba, propietate batzuk aplikatuz, ba, simplifikazio batzuk egin alizatea. Bakarrik, berredurak erroeran idatzi, eta listo. En daukagu, isa, berbat biren, beraz hemen daukagu erro bat, gero hori berbost, eta gero hori dana, berbat ere, beste erro bat daukagu. Ba. Kanpokoa, bateren denez, hiru erro da. Vale? Eta barruan izango da, isa berbat biren, dana berbost. Hemen, parentesis barruan dagoena, da erro bat. Beraz, ipingo duke hori, parentesia berbost, eta barrukoa, isa berbat biren, da erro isa. Vale? Hemen, propietate batzuk alditu aplikatu, eta berretzaileak barrura inoa litu guardi sartu, eta posu izango zen idaztea holanik. Iru, erro, eta isa berbost. Vale? Eta mugimendu gehiago ala izango ziren egin. Prinzipioz, holanik itxita, ontzat emango genuke, holanik itxita bebai, eta bueno, beste zeo zer idazten baduzu, ondo eginda dagoena, esan egon gara zorik. Vale? Eta azkena, bueno, borrako dana, azken honetan, daukagu, berreduren arteko bilerkaketa bat, dana ber bi eren. Bueno, eren direnez, hiru erro izango da, eta hori, barroko guztia, iberriru, iderz eta berbi,
dana, hemengoa izendatzailean dagoena, bakarrik zenbakitzailean dagoena, bidenez, ba, berbi ipintzen du. Vale? Hau, aldugu sartu barrura, bideratzen, aldugu itxiolanik, baina agintzen dana, hau da, adieraztea erroen bidez, egin daukagu. Vale?